nuestro cariño. Y siento, cuando pienso en tu muerte, que el miedo a perder la vida no puede, en ningún caso, prevalecer sobre el deseo de una vida libre. En tu caso, Gladys, libre de centrales nucleares, libre de incineradoras contaminantes y libre de autoritarismos policiales, que solo te vieron como a ganado que no obedecía e injustamente te asesinaron. Tu defensa contra los proyectos que envenenan el aire que respiramos, la tierra que nos alimenta y el agua limpia que nos da la vida, no es cuestión de ideologías u opiniones, es el centro de nuestra supervivencia y la de todas las generaciones que vengan. El deseo de una vida respetuosa con todos los seres, ya sean plantas, animales o humanos, nos trae aquí en tu nombre, porque ese equilibrio es algo que tú querías conseguir. Esto, al igual que tu deseo de libertad, tiene valor y no tiene precio. Por eso estamos aquí, porque sigues viva en nuestros corazones y en nuestro valor. ¡Gladys, gogoan zaitugu! ¡Gladys, gogoan zaitugu! ¡Gladys, gogoan zaitugu! Gladysen kuadrillako egiten dutena, dagoeneko jetik egin du, eta bigarrena izaten da aktualidadeko hitzaldia deitzen duguna. Zergatik, pues bueno, alde batetik Gladys gogoratzen dagoelako gure laguna izan zelako, eta bidegabekeria hura inola zere asterik ez dagoelako, baina aldi berean, eta batez ere, gogoratzen dugu bere borrokak gaur egun ere zentzu osoa duelako. Inoiz baino gehiago esatera naiz ausartuko, baina bueno, antzeko zeu zen. Orduan, aurtengoan eskatu dugu Aitziber Saroberi aktualidade hitzaldi hori egiteko. Aitziber ekologoa da, unibertsitate irakaslea, baina batez ere eskatu dugu etortzeko Naturkon izeneko koordinadoraren bozeramaile delako. Naturkon da Gipuzkoan gehien bat biodibertsitatearen inguruan lan egiten duen koordinadora bat, Natur taldeen eta talde ekologisten koordinadora bat, eta baso gintza, natur guneak eta antzeko lantzen ditu. Aitziber, mesedez? Ez da esan nahirik gabeko izena, ez da irudirik gabekoa ere nireza. Atzealde horian marrastutako eguzki irriparretxu bat ilotuta jaso dut nire oroimenean, neska gazte hile luzedunaren begirada. Hori baita Gladys nireza. Kolore biziko irribarrea, bizitzaren aldeko borrokan bizitza kendu zioten emakume baten oroimena. Ez nuen Gladys ezagutu, bere hilketako zoume harrapatu ninduen. Berak militatu zuen mugimendura ere, berandu iritsi nintzen, eta ziurrenik ez arrazoi bere txuengatik. Borroka antinuklearrak baino, natur kontserbazioak lotu nauni ekologismora. Ekologoa eta natur kontserbazionista izan da, gaur biodibertsitatearen aldeko jarrerak ez duelako zentzurik ekologista izan gabe. Bada Gladys ezagutu gabe bere urteurreuneko ekitaldira gonbidatu izana, ohorea da niretzat. Ardura sartu dut bizitza galtzera eraman zuen borrokak gaur, hemen, zertan dirauen azaltzeko erantzunkizuna hitz gutxitan aldela inor aspertu gabe ekartzea. Kapitalismoa ziklikoki berregituratzen den sistema ekonomikoa da. Aldian-aldian eragiten dituen krisien ondorioz, forma, diskurtso eta bide berriekin, gero eta azelerazio prozesu bortitzagoekin aurkezten diguten sistema soziopolitiko. Azken birformulazioa kolore batek ezaugarritzen du, berdea. Kapitalismo berde hau ezaugarritzen duen greenwashing basatiak dena marraztu du berdez, baita energia nuklearra ere. Klima aldaketaren kontrako borroka aitzakia hartuta, energia nuklearra aukera badela proposatzen digute. Deskarbonizazioaren mesedetan baliatu behar duguna. Zer pentsatuko te luke Gladyse lotxagarrikeri honi buruz. Ez dira garai errezak, krisi ekologiko globalaren garaia bizi dugu. Aspaldian, 60. hamarkadan dagoeneko, ekonomialariek ekonomiaren garapena planeta honen muga fisikoen baitan ulertu beharraz hitz egin ziguten. Garapen jasangarriaren beharra aipatu zuten. Baina denborak erakutsi digu hori ez dela posible etengabeko hazkuntza eskatzen duen kapitalismoarekin. Ez da berdez marraztutare.
Sistema ekonomiko horren defendatzaile sutsuenek ere, egun ditugun evidentzien aurrean, ez dute ukatzen etengabeko hazkuntzak eragin duen klima aldaketa, eta beraz, krisi sistemikoa. Urkulu berak ere klima larrialdi egoera izendatu zuen orain dela urte batzuk. Baina horrelako izendapenak egiten dituztenak dira, horren jatorriak onartu nahi ez dituztenak. Maiatzaren 31an, Nature aldizkarian zabaldutako ikerketa batek dionez, biodibertsitatea eusten duten ekosistemen osasuna bermatzeko 8 adierazletatik 7 arrisku muga gainditu dute. Klima, nitrogenoaren zikloa, azaleko uren egoera, lurpeko uren egoera, okupatu gabeko eremu naturalen edadura, alegia, artifizializazioa, gizakiak eraldatutako ekosistemen osotasun funtzionala, fosforoaren zikloa, aerosolen kutsadura bakarrik da 8 horietatik mugan-mugan daukaguna. Planeta osoaren desoreka dakarren bide arriskutsuan sartu garela diote ikerlariek. Duela bi urte, antropozenoa izendatu zutenean erakutsi ziguten. Egun, planetan gizakiak ekoitzitako baliabide materialen masa sistema bizidunek sortutakoa gainditzen. Baliabide naturalen galera, kutsadura eta hondakinen pilaketa, gutxitan planeta jaten ari gara. Eta gurean zer, zertan da Euskal Herriko egoera. Negazionismoa da administrazioaren jokabidea eta jarrera deskribatzeko hitzik aproposena. Gure administrazioarentzat ondare naturala eta biodibertsitatea baliabide ekonomikoak baino ez dira. Etekina ateratzeko aukera eskaintzen digutena. Ez dago, ez borondaterik eta ez ahalmenik ere publikoa eta unibertsala izateaz gain, gure osasuna baldintzatzen duen ingurumenaren zaintza bermatzen. Ez ezagutza bezalakorik ez dago arduragabekeria justifikatzeko eta horixe da daukaguna. Gipuzkoako naturtalde eta talde ekologistok salatu genuen iaz batzar orokorretan aldundiaren utzikeria gure natur ondarearen eta biodibertsitatearen kudeaketan. Ez babestutako natur eremuen eta ez da arriskuan dagoen basabizitzaren zaintzarako eta berreskurapenerako plangintzarik. Ez dago ezer. Horrek aukera ematen die nahieran ustiatzeko baliabide horiek eta horretan ari dira. Gure lurraldea jarduera ekonomikoa helburu dituzten jabe eta enpresen esku usten ari dira. Bertako basoak berreskuratzeko borrokan genbiltzan pandemiak etxera bidali aurreko urteetan. Naturtalde berriak sorten ari ziren han eta hemen, Gipuzkoan eta Bizkaian. Gure paisaiaren egoera larriak eraginda, ari zen pixkanaka kontzientzia hori pizten herrietan. Esperantzarako bidea ireki duen mugimendu horrek gainera, garai berezi bezain larri hartan indarra hartu zuen, biodibertsitatearen galerak duen arriskua biztan gelditu zitzaigun eta. Zerbait ikasi dugu? Ez du ematen. Pandemiak eragindako krisi ekonomikoari buelta emateko eraikitako estrategiak, Next Generation deitu dioten horrek, eragindu kapitalismoaren azken azelerazioa, kapitalismoa berdea deitutakoa. Europak, natur kontserbazioaren eta ingurumenaren babeserako legedia, enpresen diru irabazien menpe jartzea erabaki du. Azken 30 urtetan egindako bidea, bapatean desegin dute, herritarron inolako parte hartzeri gabe, energia berriztagarrien beharra aitzakia hartuta. Energia multinazional handien dirugosea asetzeko lurraldearen antolaketarako araudia haien mesedetan desitxuratu dute. Gurean, Tapia legea eta Euskadiko energia berriztagarrien plan sektoriala dira Eusko Jaurlaritzak baliatu dituen tresna. EAE osoan, mendi eta aranetan 100 zentral eoliko eta fotovoltaiko eraikitzeko plangintza proposatu du Jaurlaritzak. Lehen ditugun herriak gutxi ez eta landa eremu osoa industrializatzea da plana. Tokiko administrazioi eskumenak kenduta herritarrek euren iritzia emateko aukerari gabe. Udalak eta aldundia deseginda eta berriak osatze bidean dauden garaian tramitatzen ari dira PTS-ean. Disimulatura ez dute egiten demokraziarekiko mespretsua. Garai zaila bizi ditugu eta Gladysek erakutsitako bidea da aukera bakarra, borroka. Ez dago besterik, orduan bezala orain ere, ikuspegi ekologikotik osasuntxoagoa, ikuspegi sozialetik justoagoa, bidezkoagoa,
eta ikuspegi ekonomikotik bideragarriagoa izango den errealitatearen alde borrokatzea da gelditzen zaigun aukera bakarra etorkizunik izango badu. Segi dezagun bada Gladysek marrastutako bidean. Ari eskerrak emanaz bukatu nahi nuke agerraldi hau eta zuei ere bai ona etortzeagatik. Mila esker. De sol, eh? Nadie se ha derretido, pero casi, porque pega. Bueno, nos falta alguien bien importante en estos años que siempre nos ha acompañado. Está aquí, pero que no ha podido venir. Que es Esther, nuestra jotera. Entonces, ¿hay aquí alguien capaz de cantar su jota? Como Gladys del Estal. ¿Y otra que tenía? A Gladys le prometemos que no vamos a ceder. Lo digo como navarra y de mujer a mujer. ¡Fuera Gladys y fuera Esther! Estás aquí aunque no estés. Y que le da mucha pena. Y que a ver si nos aprendemos la jota una vez. Zerua estalida berriz ere, izkutatu da munduaren, sekretuaren isla. Ez dugu gehiago erdie txirik, estalida bainan zerua gorantz begiratzen jarrai zendegu. Eten gabe garabi bat adreinuak igotzen. Zerua tapiatzeko izango da, zerua tapiatzeko izango da, esan didazu, esan didazu, esan didazu, esan didazu, esan didazu. Begira, zementua igotzen ari dira orain, hau kontu serioa da, ezer ez da berdin izango. Esaten dute bainan, ematen du, inori ez aiola, jada inorta. Zerua tapiatzeko izango da, zerua tapiatzeko izango da, esan didazu. Esan didazu, esan didazu, esan didazu, esan didazu. Hemen jarraituko dugu, gora begira, gure soa. Ikusteko inoiz, ikusteko inoiz, aurrez aurre munduaren. Zerua estalida berriz ere, izkutatu da munduaren, sekretuaren isla. Ez dugu gehiago erdie txirik, estalida bainan zerua gorantz begiratzen jarrai zendegu. Eten gabe